2024an, mugimendua ez ezik, garena eta egiten duguna berrasmatu dugu. Taupa euskaltzaleen mugimendua gara. Mugimenduaren 3. kongresuak mugimenduaren norabidea zehaztu du. Komunitate aktiboa, indartsua eta eraldatzailea sendotzea helburu. 2024an 5 urterako erronka eta estrategia nagusiak finkatu ditugu, plan estrategiko berria landuz. Laugarren ediziorako bidea hasi genuen, jendea herriz-herri mugiarazten piztu da ilusioa. Euskaraldi herrikoiago baterako aktibazio gida sortu eta zabaldu dugu, aktibazio dinamika berriak sustatuz. Harreman sare berriak ehuntzen lagundu dugu, aisialdian, familia transmisioan, eremu ez formalean. Gero eta aldeko gehiago jardunaldiek, Nafarroan euskararen aldekotasuna areagotu dute. Arrigorriaga eta Elgoibar aitzindari izan dira batera jauzian, elkarrizketa eta konplizitatea sustatuz. Auzoko lagunak kudeatu dugu Nafarroan, eta auzoko elkarrizketak emaitza politekin pilotatu. Sormenari, balorei eta euskarari bide emateko askotariko egitasmoak landu ditugu. Gau beltza Euskal Herri osora zabaltzen lagundu dugu. Euskarazko ikusentzunezkoen ekosisteman ekarpena egin dugu. Osteraren azken edizioan aniztasuna landu dugu. Eta gazteengan aisialdi parte hartzailea sustatuz erabileran eragin dugu. Tokikom, Kukulaisi, euskalgintzaren ekosistema ehuntzen jarraitu dugu. Auzolanean eta berrikuntzan oinarrituta, saretzearen indarrean sinetsita eta lankidetza estrategikoak sendotuz. Bilboko kafe antzokian aurkeztu genuen mugimenduaren ikuspegi eta marka berria. Euskarak taupada berri bat behar du. Euskarak mugimendua behar du. Eta gu mugitzera goaz. Topagunea ginen, eta orain, zuekin mugimendua gara.